Faktoria. Hogeita bost minutu goizeko bederatziak izateko, eta gaur Faktorian gonbidatu dugu Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusia. Otegin jauna, egun on, ongi etorri. Egun on, mila esker. Abiatzen ari garen lanurte politikoak, ikusitakoak ikusita, esango zenuke aurrez aurre ikusi gabeko eszenatokiren batera eraman gaitzakeela? Nik ustot ezetz, bueno, beti da dago imprevisibilitate faktore bat mai gainean, eta gehiago bos, askotan aipatu izan dut etxe honetan ere bai, ez? Jendarte likidoak diren honetan eta azkartasuna denean nolabaiteko garaiko zeinua, ez? Dan azkar pasatzen da eta azkartasun prozesuak ematen dira. Guk oso argi geneukan hiru eszenatoki posible geneuzkala hauteskunde espainolak pasatu ondoren. Lehenengoa zen, nolabait ere, mundu guztiak iragartzen zuna. Eta zen, PP eta Vox, eta PP eta Vox guretzat bloke berdineko bi hanka besterik ez dira. Nez eta batzuk saiatzen dira etengabean PP eta Vox ezberdintzen. Guretzat bloke reakzionario bada, programa reakzionario bat duena, ez? Bigarren aukera zen, berriz ere PSOE, Sumarrekin kasu honetan, Podemosekin, eta Ezker Plurinazionalarekin aukera izatea gobernua osatzeko. Eta iraugarrena zen, pues askotan aipatu egiten dena, ez? Eta da, estatu pakto bat egotea, PP eta Soeren artean, berriz ere oso krisi larrian dagoen 78ko regimena berpizteko, ez? Eta ordun, orain gaude, nolabait ere iragarrita dagoen porrota egingo duen Feijoren investiduraren aurrean, eta horren ikusteke dagona da posible den eroez armatzea ez bakarrik investidura bat, baizik eta legislatura bat, beste bloke osoa kontuan hartuta, eta horrek zailtasuna ditu, ez? Esaten izun aurre ikusi gabeko eszenatokia, besteak beste mai gainean jarri delako eta aterik etzaielako itxi, orain dela hilabete batzuk pentsaezinak ziruditen planteamendu batzuri, esate baterako amnistiari. Bai, baina bueno, nik askotan aipatu dut hemen ere bai, ez? Politika konbentzionalean guk kanpaina guztietan esaten dugu Euskal Herria Bildu badela ezberdina gauza batzutan ere bai, ez? Ta beti esaten dugu baitugu baditugu idealak, gu baditugu konpromisoak eta baditugu printzipioak, ez? Zorionez hori mantentzen da eta zorionez jendeak babestu egiten gaitu gero eta gehiago. Nik uste dut baduela zer ikusi horrekin, ez? Politika konbentzionalean klase politikoak akotxen artean pentsatzen du gauza bat esan, beste bat egin, eta gauza guzti hori ohiko dela. Eta horrek ekartzen ari dena da fenomeno bat guretzat oso kezkagarria. Eta da jendea aldendu egiten dela politika konbentzionaletik. Eta hori baino larriago batzuk bilatzen dutela babesa eskuin muturrean, ez? Horregaitik kasu egin behar da zer esaten denari, eta beti ere gu udara guzti honetan eta horrela mantenduko gera oso zuhurtzia handiarekin ari gera gauza gutxi esaten jarraitzen diogulako gure askotan ematen dugun aholkuari hemen zarata gutxi eta lan asko egin behar da zerbait egin nahi baldin bada eta zentzu horretan gu lan horretan gaude ez. Eszeptiko ikusten zaitut balizko Sánchezen investidura bati begira. Ez dut uste, ez nuke esango eszeptiko nagoenik, ez? Zaila da. Zaila da, zeren eta alde batetik badago nire ustez guk investiduraren aldeko apustua egiten dugu. Guk nahi dugu halako gobernua sortzea. Eta Euskal Herria Bilduk kanpaina osoan esan zuen gure bozketatik baldin bada guk egingo dugu. Batzuk uste dute hori esatea negoziazio margenak entzen digula, zeren eta bueno, ziurtzat hartzen dute botu. Guk politika konbentzionalak beste gauza bat eskatzen du, ez? Zarata asko ateratzea publikoki eta gero negoziatzea pribatuki. Bueno, guk uste dugu hori dela teknika bat edo estrategia bat, baina guk nahiago dugu zarata gutxi ateratzea eta posible baldin bada eraginkorrak izatea. Baina zaila da eta nik bi aipu egingo nuke. Zaila da termino sozialetan, zen eta azken finean hemen badago bloke bat Ezker Plurinazionalarena dena, baina momentu honetan beharrezkoak dira beste alderdi batzuk, pues Junsen kasuan eta PNVren kasuan nik ez ditu kalifikatiborik jarriko. Ez dut esango zer diran, baina garbi dagoena da ezkerrekoak ez direla. Eta zentzu horretan horrek zaildu egingo ditu hainbat eta hainbat akordio. Eta gero dago gauza bat nik uste dut eta euskaldunak jakin behar dutena eta nik uste dut lasaitasunez aipatu behar denaz. Investidura baldin badago eta legislatura irekitzen baldin bada, eztabaida arazo nazionalak izango dira. Euskal Herriarena barne.
lurralde ereduaren inguruko eztabaida ireki egingo da. Eta hori gauza ona izango da euskaldunentzat, euskaldunak denak alkar jokatzen balin badugu. Baina, badago euskal hauteslegoa abertzaleen artean sentsazio bat, bai? Negoziazio aldi honetan, Kataluniako indar soberanistak, bai RC, bai JURT, indartsuago ote dauden Euskal Herriko indarrak baino, eta irmoago ari odite diren jokatzen. Baina irmotasuna politika konbentzionalean askotan eukiditu variable batzuk, ez? Baina askotan neurtzen da esaten denarekin, ez? Gero normalean esaten dena eta egiten denaren artean sekulako aldea egoten da. Orduan, eta batzutan frustrazioa generatzen du. Gu ez gera olakoak, ez dugu uste hori eraginkorra denik, ez? Eta gero badago fenomeno, garai fenomeno bat, ere, gure ustez importantean, eta sare sozial famatuak. Jendeak irautzak egiten ditu Twitterren bidez, jendeak sozialismoa ere egiten du Twitterren bidez, jendeak bere printzipio irmoak planteatzen ditu sareen sozialen bidez, baina hori nolabait ere ez gaitu itxutu behar. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk azken lau urteetan lan egin duela, estilo honekin egin duela lana, lasaitasunez, ahotsa altxatu gabe, eta nik uste dut herri honek badakiela zer ekarri dun eta zer ez dun ekarri. Orduan, nik ez dut uste katalanek irmoago daudenik negoziazio mai honetan. Uste dut katalanek eta gu, eta galegoak zentzu batean, kanariarrak ere bai, konpartitzen dugula erreflexio esparru bat, ez? Eta zein da, guretzat legislatura badago, ireki behar da arazo nazionalaren inguruan dauden arazoak. Eta konponbide demokratikoa eman behar zaio. Eta Euskal Herria nazio gisa errekonozitu izan behar da. Baina hau ez dugu soflama bezala planteatuko egunero. Hau da, egin behar dena, landu behar dena, eta ikusiko dugu posible den ero ez, ni horretan baikorra izan nahi dut. Ondorio ostatzen dut, zure hitzauetatik, esate baterako Kataluniako indar soberanistak agian zarata gehitxo egiten ari dela zure ikuspuntutik? Badute bere estrategia propioa, ez? Eta orduan, bueno, berea da, eta guk aspaldidanik badaukagu printzipio bezala gauza bat guretzat inamobiblea dena zentzu batean, ez? Eta da guk ez dugu epaitzen beste herriek egiten duten, ez? Katalanek ikusi behar dute zer egiten duten, eta zentzu horretan, beraie daukat eskubidea egiteko, ez? Baina nere ustez, guk lehenengo momentutik esan dugu, ez? Guk negoziazio politikoetan, ez dut esango, aditua garenik, baina urte luzez egon gera horretan. Eta guk badakizkigu erregla batzuk, beraiek ere bai, nola baitere, gauzak nola egiten direnen inguruan. Guk esaten duguna da, benetazko negoziazioak ez dakate argazkirik. Eta argazkiak eta gauza publikoan egiten direnean, ba, normalean zailtasuna sortzen dituzte, normalean. Arizara Puigdemont eta Yolanda Díazen atzoko argazkiari buruz esate baterako? Bueno, nik uste dut, nik ondo ikusten dut, bizelendakaria da Espainiar gobernuarena, baina norbait ikusten du argazki bategatik aukera gehiago daukagola Junsek, ez, zauri, argazki ba, ondoago, nik uste dut normalizaziorako aukera bat ematen dula, normalizatzen du Puigdemont. Bueno, gu Puigdemontekin ere on gera askotan eta ez dago argazkirik. Eta hori da beste ezberdintasun bat. Zergaitik eraginkorrak izan nahi dugulako. Zuekin Alderdi Sozialistatik hartu emanen bat izan da, balizko investidura horri begira. Madriden uste dut ez dakit ziur, porque udara luzea izan du da, seguraski bai, ez? Eta normala da, eskemen esaten da, Puigdemonten eskuan dago legislatura, bai, eta Etxebilduren eskuan, eta PNVren eskuan, eta Eskerraren eskuan, hau da, eta Sumarren eskuan, bloke guzti hori kontuan hartu behar da, investidura egoteko. Eta zentzu horretan hitz egin behar da. Nik uste dut hauteskunde hauetan, badela datu bat nola baitere politikoki esanguratsua dena, ez? Bloke honen kontrako kanpaina brutala izan du da. Eskubi eta eskuin muturraren partetik. Eta bloke honek momentu honetan badu aukera egiteko aurrera, ez? Eta uste dut horrek ematen dula beste sortzen dituela baldintzak ausartago izateko eztabaida batzuetan, ez? Horregatik gu oso zuhurtzia handiarekin ari gera hitz egiten, uste dugulako benetan aukera bat egon daitekela. Eta herri honek ezin duela aukera hori galdu. Ez dugu espektatiba oso handiak sortu nahi ere ez. Baina
aurre urratsak emateko aukera egongo da termino nazionaletan. Orduan, goazen hori aprobetxatzera. Ta guk horretan, baditugu metodo batzuk guretzat funtsezkoa direna. Hau da, guretzat herri honek ezin du itzegin Estatu Espainolarekin, negoziazio bat egin Estatu Espainolarekin, alderdi ikuspegi batetik, baizik eta herri ikuspegi batetik. Eta horregaitik, guretzat funtsezkoa da, lehenik eta behin euskaldunok Euskal Herrian, eztabaidatzea, erabakitzea eta akordatzea, alik eta gehienekin, zein dan egin nahi dugun urratsa, ez? Hori da lehenengo baldintza. Zentzu hortan ulertzen dut, estatu plurinazional hori aitortzeko bidean, Iñigo Urkulluk planteatu duen konbentzio konstituzionalaren proposamena ez zaizula egokia iruditzen? Nik atzo komentatzen genuen gure zuzendaritza esparruan, ez? Herri honek darama gutxinez, mende terdi bat, gauza berdin eta hitz egiten, mende terdi bat. Zer da nazio izaeraren aitortza, erabakitze eskubidea, autodeterminazio eskubidea, lurraldetasuna, botere politikoa, bermak, daramazkigu foruak ezabatu zituztenetik eztabaida horretan. Alde batean, bestean, intensitate batekin, bestearekin. Bide horretan, proposamen ugari egon dira herri honetan. Lizarrako estatutoa, Gernikako estatutoa, Ibarretxe plana, Loiolako paperak, hainbat eta hainbat ekarben egon dira. Azkena, Maialen Iriarte gidatuta, bestea beste, Gasteizko parlamentuan, oinarri eta printzipioen inguruko adostasun bat egin zen. Orain dela urte batzuk. Guzti horiek daude. Konbentzio konstituzionala ez da figura bat Espainiar Estatuan kontemplatzen denik, printzipioz, anglosajoiek erabiltzen dute hori. Espainiar Estatuan konstituzioa interpretatzen duena tribunal konstituzionala da. Baina, bueno, guk lehendakariak hori egiten dut, guk errespeto sartzen dugu, baina herri honetan proposamen pila dago. Afera ez da noren proposamena da. Afera da, posible dugu guztion artean herri proposamen bat aurkeztea, gu horren aldekoa gara. Eta baina, horretan nahi duten guztiak ekarpenak egin ditzaztela. Baina atzo Urkullu lehendakariak esaten zuen konbentzio konstituzionala abiatu beharko litzatekeela Espainiako gorteetatik, ba, olako aukerarik ikusiko balitz hemen alderdien artean konbentzio konstituzionalan hortan defendatu beharreko jarrerak adosteko prezeundekete? Dudari gabe, nik ez dut uste alakoa gertatuko denik, baina gertatuko balitz, netzat importantena, beren berak egindako plantamenduan esaten, hori Espainiar Kortetan eztabaidatu behar da, kontxo, baina Espainiar Kortetara jun baino lehenago euskaldunen artean, eta euskalduna guretzat dira hiru provintziak eta Nafarroa ere bai, eta baita Ipar Euskal Herria ere bai, baina bota dezagun ego Euskal Herriari begira, lehenengo gu jarri beharko, gu ze defendatuko, zeinik zer defendatuko du konbentzio konstituzional, balizko horretan, usteguna ez dela gertatuko, baina gertatuko baritz. Onartu dezagun hori horrela dela. Juten garenean ara ze defendatuko dugu, alderdi bakoitzak berea, lehendakariak bere aldetik berea, Txibite bere aldetik berea, gu esaten duguna da, ez, egin dezagun, proposamen bat, bateratua, eta euskaldunok, euskaldun bezala, planteatu dezagun, horretan da defendatu dezagun, ahots bakarrarekin, agian ez da posible ahots bakarra. Baina alik eta gehien, ahots gehien batuta, gure posizioa, eta gure posizioa zein da, Euskal Herria nazio bada. Euskal Herriak baditu herrialde ezberdinak, eta ez da bakarrik hiru provintziak, 7 provintziak osatu dugu, herri bada, nazione bada, badu eskubidea erabakitzeko bere etorkizuna, era itaundu batean, eta baditu sekulako erronkak, eta erronka garaikideak, eta erronka ekonomikoak, eta sozialak, eta bar, eta behar du burujabetza maila galik eta altuenak horri aurre egiteko. Eta zentzu horretan, gauza guzti horiek kontuan hartuta, posible da, bai, posible da. Eusko Legebiltzarreko autogobernuaren inguruko lantalde hori aipatu duzu, bai. Hori berriz ere aktibatzeko urratsen bat emango duzu, eskariren bat egingo duzu, Ez dakiz zehazki hori izan behar den, ero, ez? Baina guk esaten duguna da, lehendakariak, hiru provintzietako lehendakariak, egin du artikulu bat Paisen, eta plantatu du gauza bat. Baina eske parlamentu horretan gehiengoz, aprobatuta daude, eta baieztatuta daude, orain dela urte batzuk, base eta oinarri eta printzipio batzuk, PNV, EH Bildu, eta zati batean Podemosek babestua. Orduan, momentuz, parlamentu horretan egon den konsensurik handiena, hori da. Orduan, bueno, ardezagun, ez molde itxian, eta ez molde formalean, parlamentuan, ez, baina hori ekarpen bada. Bueno, Loiolako paperak ere ekarpen badira. Loiolako paperean, egon ginen PNV,
Ezkera bertzalea kasu honetan, EH Bildu esan dezakegu, PSE eta PSN. Orduan, bueno, esan dezakegu, bueno, urrats bat izan zen. Orduan, guztiekin, posible da aman komunian sortzea herri proposamen bat, hori da gure proposamena. Eta horretarako uste du lana asko egin behar dela, eta hitz egin gutxi, eta nik agian ja asko hitz egiten ari naiz. Atzo, Urkulluk aitortu zuen zurekin izan duela, pasaden aste honetan hartu emana, mezu bidez, eta ez dakite bere proposamen horren inguruen xetasunen bat eman ote zizun, edo eta bestelako bideren batean inguruan hitz egin ote zen duten. Ez, etzian esan. Nik uste du bezperan pasatu genuela WhatsApp batzuk, bai bizperan uste dut paisen atera artikula atera baino eta etzian komentatu baina bueno a ber lehendakaria badu eskubidea idazteko nahi duen tokian nola ez baina ez genuen horretaz hitz egin ez nola hartu duzu dioenean EH Bildu dela euskal sozialismo erradikala eta kontraboterea egiten diozuela Jaurlaritzari bueno klasiko bada ez azken urteetan bueno bueltaka eta jiraka ari dira gauzak esan nik norezean ikuste ditut egia esan momentu honetan uste dute bukle batean sartuak ikusten ditut, Eusko Alderdi Jeltzalea eta gobernu hau, ni gobernu hau ikusten dut sekulako arazoekin, askotan aipatu izan dugu geldiri dagoen gobernu badela, nerbio politikori gabekoa, eta herri honetan arazoak jarraitzen dute izaten, orain dela urte bat zeuden berdinan, etxebizitzarekin badago arazo bat, osakidetzarekin badago arazo bat, ertzantzarekin badago arazo bat, hezkuntzan arazoak daude, esaten dut hiru probintzia hauetan. Orduan horri aurre egin beharrean bilatzen da nolabaiteko arduradun bat. Zein da arduraduna gauza guzti hauek? Zerbaitik Elgoibarren izten da ostiralean ambulategia EH Bildu batik. Ez? Eta claro, jendeak esaten du eta EH Bildu hartu duena erabaki hori. Eta gero kurioso egiten zait sozialista nik sekula ez dute ukatu sozialista naizenik. Baina kontxo, kuriosu irutzen zai, porque beraia dara mate 40 urte sozialista izena duen alderdi batekin gobernatzen, eta horrek ematen du ez duela arazorik, agian ez direlako sozialistak, hori izan daiteke. Eta gero, azkenik egin nuke aipamen bat, ez? Bada, Estatu Espainolean beste autonomia batetako presidenta bat gauza berak esaten dituna. Isabel Díaz Ayuso. Komunismo liberta. Orduan, neri horrek eskatzen hau, porque uste dute horrek ez gara matza inora. Adjetiboak jartzeak eta esate hauek ez dakiz zer diren, ez zu gobernu buru bazea. Eta zuk badituzu arazoak. Zuk eta gobernu buru guztiak. Horretaz hitz egin beharrean, zergaitik daude hitz egiten etengabean EH Bildutaz. Etengabean. Daramate bi urte gutaz hitz egiten, eta guk guretaz hitz egiten dugu, ez? Zeintzuk dira gure alternatiba, zein da gure proposamenak, eta bueno, espero dezagun bueno, hori aldatzea, baina pentsatzen dugu kanpaina luze batean eta luze bati hasiera eman diola. Iruditzen zaizu, egiten direnean uda Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak, itxura guztien arabera ekainean izan daitezkenak, Urkullu Otegi aurrez aurreko bat egon daitekela, bi alderdi bozkatuenetako hautagai gisa? Nik uste dut biak ala biak, lehenik eta behin, gure kasuan, ez dut ezagutzen ongi PNV nola egiten dituzten izendapena, baina suposatzen dut gurearen antzekoa izango dela, ez? Gurean mai politikoa proposatzen du eta oinarriak babestu behar dute, ez? Orduan, benetan esaten dut, osea, ez gaude horretan. Osea, ez dakago inongo presarik. Guretzat funtseskoena, ez da nork gideatuko duen ero zein izango dan zerrenda burua. Guretzat proiektua da. Eta gu orain lanean ari garena da gobernu programa batean. Porque hori da eskaini nahi dioguna gure herriari. Osakidetzaren inguruan, hezkuntzaren inguruan, eta bat, hiru probintzia hauetan. Eta gainera, dimensio bat eman nahi dugu, alternatiba gisa nazional mailakoa, ez? Beste abeste, larun batean, hiri burura goaz, Lapurdira, Etxebairekin kurso politikoari hasiera emateko, guk kursoari hasiera ematen digulako Euskal Herri osoko ikuspegitik, ez? Dun, gu, momentu honetan horretan gaude da, gobernu programa bat. Bigarren, ez gaude obsesionatuak, osea, guk errespeto handia diogu PNV-ri, osea, guk ez dugu irabazitzaten maten hauteskunde horiek. Ikusiko dugu zer gertatzen da. Baina nik gauzat esate jo jendeari, gu sirimiria gera. Gu sirimiria gera. Eltzen ari gara, gero eta gehiago gera. Eta hauteskunde autonomikoetan ere gehiago izango gera.
eta lasaitasun horrekin goaz hauteskundeetara, ez? Baina hauteskunde horietan EAJ baino boto gehiagorekin geratzea aurre ikusten duzuen eszenatoki bada. Posible da, azke jendeak erabakiko du. Eta lehen aipatu izan dut azkartasuna, eta jendarte honetan, ba nola baitere gauzako oso azkar mugitzen direla, ez? Osea, nor pentsatuko luke PNV-ren kasuan adibidez azken zita elektoraletan alako emaitzak eukiko lukenik, eta gainera hain azkar, ez? Nork ez zun pentsatzen, baina gauza horiek gertatzen dira. Eta bizigaren jendarte honetan azkarrago gertatzen dira. Gertaiteke, baina gertaiteke PNV-a rekuperatzen ditula botuak ere bai. Osea, gu oso errespeto handiarekin begiratzen diogu herriari, eta hori herriak erabakiko du. Zein da tendentzia? Tendentzia garbia da. Tendentzia azken urtetan oso garbia da. Guk gonuz guaz, eta beraien benuz, baina nork esaten du hori gertatuko genik. Guk noski ateratzen gera hauteskundeetara irabaztera. Gure bestelatzu luke zentzurik edukiko. Baina guk sirimiria gara, guk eltzen ari gara, eta helduko gara. Diozu, EH Bilduko jendeak, nahi baduzu hautagai izatea, zuk irabazia duzula, izan nahi duzun ala ez, erabakitzeko eskubidea, eta besteak beste kontuan hartuko duzula, herriarentzat ona zer den. Zure ikuspuntutik, zure ibilbideak, mesede egiten dizu hautagai izaterako orduan, edo izan daiteke baita ere momentu jakin batean zubi herri batzuk eraikitzerakoan oztopo? Ni askotan aipatzen didate hau, ez? Herri honetan norbaitek zubiak egin bali mahitu, bestea beste, ni ezan du naiz. Osea, ni egon nintzen Loiolan, ni egon nintzen Genevan pesoarekin, nik eukidut beste batzurekin eta beste askorekin batera protagonismo berezi bat borroka armatuaren desagerpenean herri honetan. Orduan bakoitzak begiratzen dizu biografia egiterakoan alde batean o bestean, ta nik biak ditut eta ez daka komplejorik esateko, biak ditut. Orduan, bueno, eztabaidagarria izan daiteke, ez? Gero nik zen eta asko estimatzen dudan pertsona batek esan zian, pixkat oso ego altuarekin bezala gelditzen da hori kezuk erabakiko duzula. Eta, ostia, konturatu nintzen, agian egia da, ez? Ea ondo interpretatzen den. Nisan edo, ni bilbide luze bat akat ezkeri independentistan. Orduan, bueno, agian ni beti izan du naiz oso militante disiplinatua. Ni izan naiz beti, eta nire buru horrela definitu dut, heterodoxo disiplinatu bat. Baziren gauza batzuk, ados ez nengoenak defendatzen dituna jendeak bere gehiengo hori defendatzen zulako, ez? Eta askotan gertatu zait hori. Esan nahi dudana da, momentu konkretu batean, ba, nik erabakiko dut, zentzu batean. Jendea badaki oso disiplinatua naizela, baina agian nik pentsatu dezaket ona ero txarra dela momentu konkretu batean. Eta faktore asko daude horretarako, ez dakigu noiz izango diran, ez dakigu zer egoeratan egongo garan, ez dakigu errepikatuko diren hauteskunde espainolak. Eta nik hauteskundeak errepikatu ala ez, hori bada aldagai bat bai zure erabakian pixua izan dezakena. Bai, porque uste dut momentu politiko honetan horrek zerbait gauza mugitu dezakela aldera ero txarrera. Orduan, nik uste dut proiektu batek, eta gu proiektu nazional bagea, eta proiektu herritarra gea, eta jarri behar dula bakoitza gehien ematen duen tokian, ez? Futbol ekipoetan entrenadore honak egiten dutena da jendea bere tokian jarri, ez? Baina, eta hori azertatzen du, nahi irabaziko du partidua. Baina Sánchez esate baterako presidente aukeratu irteten bada, eta irekitzen baldin bada bloke zabal horrekin legislatura, legealdia, kasu horretan zu hautagai izatea egokiago litzateke hauteskunde errepikapen testu inguru batean baino? Ba, posible da, adibidez hori izatea reflexio bat, ez? Hori posible da, baina jo, ni benetan esatei zuet, askotan esaten dut, badakite politika konbentzionalan gauza esaten dira, eta zira siniste, baina ez naiz okupatzen ari gauza hori, benetan, siniste, osea, nire momentu honetako nola baiteko bete beharra da, ea lortzen dugun investura gotea, ea lortzen dugun legislatura gotea, ez Espainiar politika gintzan nik dakatelako nola baiteko kompromiso handi bat, ez Euskal Herriaren zatorrek onurak ekarriko ditulako. Eta gero, programa bat behar dugu. Programa bat, hiru probintzetako jendari eskintzeko. Osakidetzan, eskuntzan, energian, eredu polizialean, eta bat. Eta horrekin aurkeztu.
lasaitasun guztiarekin. Ze epetan hartuko duzu erabakia? Pues, orain sarreran galdetu diaten, eta ni beti esate dizuen, nik ez dudala kontrolatzen denbora, ez naiz okupatzen reglamentotaz, baina ekainean baldin bada, ba, suposatzen du datorren urtean hartuko dugula erabaki hori, ez? Besteri da, lehendakariak erabakitzen baldin badu aurreratzea hori ere kontemplatzen da. Baina kontuan hartuta ekainean badirela europearrak ere bai, ba, suposatzen dugu hori izango dela, orduan beraz denbora daukagu. Atzo Egiurenek esan zigun litekera dela zu hautagai ona izatea, baduzula karisma, baina agian ikusiegia ere bazaudela, hori ere esaten zuen. Bueno, ikusiegia, bai, bueno, ba, ikusiegia normala da, porque daramate honetan denbora pila bat, baina, bueno, ni uste dut hori dela beste goza bat aldatu dena politika gintzan, ez? Lehen, nere adinarekin, jendea oso nagusi, ikusten nun, ni. Bueno, orain ikusten dut, beste batzu 80 urtekin orkesten direla, ni hori sekulan ez dut egingo, eh? Hori ja aurreratzen dut. Osea, ez da adin horretako gutxiagorekin ez. Bai, espekulazio irekita dago, baina ni lasaitasun guztiarekin esaten dio jendeari lasai egoteko. Euskal Herria Bildun sekulako ekipoa dago, Orduan, horrek lasaitasuna ematen digu. Autonomikoak oso garrantzitsua dira, baina ez dira hilala bizikoak. Herri honek nolabait ere urratsak ematen ditu buru jabetza lortzeko, nazio izaera onartzeko, eta bar. Eta orduan jakin behar da, bakoitza nun ematen duen gehien, ez? Ta ni lasaitasun horrekin nago. Osea, ikusiko dugu, lasaitasun guztiarekin, ni jendari lasaitasun mendua eta zuhurtziaren mezua botatzen dion. Uste dut urte interesgarriak izango dela. Arnaldo Otegi, EH Bilduren koordinatzaile nagusi, eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Mila esker zuei. 9 jaio berri dira.